luzea dugu egiteko. Errekuperazio bidea ez dago sendotuta. Ziurgabetasun handiak daude, bai geopolitikari dagokionez, bai makroekonomiari begiratuta. Egunero irakurtzen dugu komunikabidetan hori, eta argi dago enplegua berreskuratu ezean ezin esango dugula krisia atzean utzi dugunik. Ez da berreskuratzea aipatu ere. Erorikoa izugarria izan da, eta irtera, motela, aula, zaila eta gora beratxua izango da. Krisitik ateratzen garenean, topatuko dugun egoerak ez du zerikusirik izango sartu ginenean utzi genuenarekin. Hori garbi dago. Lehiatzaile gehiago eta hobeak izango ditugu, baditugu dagoeneko. Mundua aldatu egin da, baina aldatutako mundu honetan lehiakortasunak jarraituko du izaten enpresaren erronka nagusia. Krisi honetan ikasi dugu lehiakortasunik gabe ez dagoela enpresarik mundu globalizatuan. Enpresarik gabe ez dagoela enplegurik eta enplegurik gabe ez dagoela errentarik, ez da ongizaterik ere. Izan ere, batzuetan ahazten badugu ere, lehiakortasunak pertsonekin du zerikusia, haien orainaldiarekin eta etorkizunarekin. Eta horrek, ondo dakigun moduan, enpleguaren, aberastasunaren eta enpresek sortutako ongizatearekin du zerikusia. Enpresa lehiakorrak baldin baditugu, izango dugu etorkizuna. Ez dago beste biderik.